Euskal Herriko turismoa bultzatu asmoz, Eusko Jaurlaritza urtero argitaratzen duen turismo katalogoan Urola Garaiko irudientzako argazki bat bakarrik abitzen da. Zu Gorka antzinako baseliza zara. Zu Aitor Jaztui Mirandalako burdinola. Eta zu Aitor Rategi Piñarretako gaztelua. Hirurok agertu nahi duzue katalogoan, eta batentzako lekua bakarri dago. Ipiñarrieta eta burdinola, ez direlako nahikoa. Nere alde dauzkat nik oraindik, arbuluta jangoikoa. Indarra nundan garbi dagota, dudarik ez da inola. Bi hauei golpe ederra jota, goran ere burdinola. Ipiñarri eta gaztelu hori, irtetzea da normala. Gure herrian hori izan da, historikoki postala. Burdinola Legazpian dago, eta horrekin akabo. Ipiñarri eta historikoa, baina barruan zer dago. Ipiñarri eta ta Antigua, bi hoietxek daude grabe. Ez baitzuten existitu rengo, nere burdinolai gabe. Mesedez etzazuela utzi, Ipiñarri eta albora. Oraindik anan bizirata, inizio eta lora.